esaten da. Hau duzu Zazkel Tribulantza, herri aspertu honentzako gure errebantxa. Hau duzu Zazkel Tribulantza, herri aspertu honentzako gure errebantxa. Zenago desio iluna izeditan labain bandantza lizuna xamur besarkatu umelta biguna narrasti urbiduz zukean antzera emeki emeki geri Bueno, está aquí. Mesedez alba duzu teklatu ere monitoretik sartu. Hasi gara berotzen ala zer. Eskerrik asko gure dantzariei hemen aurrean lagunak etorri zaizkigu dantzatzera.
Etxan berotu zaigu eta txupak endu behar du. Bueno, urrengo kanta da Jalgiadi dantzara, hori da gure aldarrikapena hemen Euskal Herrian gutxi dantzatzen dugula eta ia hasten garen behintzat horretan. Eskerrik asko. Lagundu pixka bat. Zontan, bertan itzali zain, argia bertan agortu zain, bizia. Jalkia dio bizak honetik, aiza martxa honen, aria da dantzan jarri dantzan gerria. Jalgiadi
Galdiadi. Galdiadi. Zontan, bertan itzali zain, argia bertan agortu, agortu zain, bizia. Galdia dio bisak honetik, maiza martxa honen, aria da bantzan jarri, jarri dantzan, gerria. Eskerrik asko! Bueno, eta honekin bagoaz. Azkenega bestia, ja. Black Friday, eta runnerrak, eta laktosarik gabeko esnea, eta Twitterra, Twitter madarik atua. Bestia, zuentzako. Obsolescentzia, obsolescentzia programatuaren ingurukoa da, blosi ia oskatu ezin den herri batera bidaltzen dugu gure teknologi, zabor teknologikoa, eta ba, Black Fridayean erositako zabor guztia. Eta Twitter horren beste. We'll be right back.
gira zaleak, baina espero dugu gustatu izana, Zazkel Bilbotik, eta hoberenak irabaz ezala. Eskerrik asko.